Bertsoari dantza jarriko dio Jerak eta gaia jarriko diot nik bertsoari. Bertsolaritza zerbait bada, zerbait mentala da, burukoa da eta horretan abilak zarete, geldi eta burua bueltaka izaten duzue kanturako, baina nun gelditzen da gorputza. Entzuten aldiogu gorputzari Oiana. Mundua dantzan jarri nahi dugu, inoiz kantura ausartuz. Gorputza jarri nahi dugu martxan, ahotsaren baitan sartuz. Baina ondoren mundu oso bat ezin da marraztu kantuz. Murriska zail bat egin nahi dugu hitz onenak aukeratuz. Amestutako jauzitan gabiltz, hankapuntetan pasatu. Ez da erreza, hitzak ez dira, gorputza bezain malguta. Sarri askotan ideia bera, geratzen zaigu galduta. Astintzekotan, mugitzekotan, hitzak aukera baduta. Gora begira abiatzen naiz nere indarrak pilatuta. Hankaren pare altxatu nahian nire mingainaren punta. Dantza elitzake mugimendua, mugimendu utxabalitz. Herrigintzatik eragitera, iritsi da hemen aritz. Gu ere justu eredu horri tira nahian kantuz gabiltz. Luzaro egin nahiko genuke 50 bat aldiz. Gure hitz bakoitza gorpuztu eta bihurtu gorputz bera